ariketa hau bi bideotan egingo dugu, bale? Lehenengoan jongo dira A, B eta C, eta bigarrenean D, E eta F. Lehenengoan izendatzaileetan agertzen diren erroa dana dira erro karratuak, eta hirugarren azkenengo hiruretan ez dira erro karratuak, eta apur bat desberdin jokatuko dugu, baina arazo barik. Horren, bideo honetan lehenengo hirurak egingo ditugu, eta horrengo bideo batean azkenengo hirurak. Gogoratu, arrazionalizatzea dala izendatzaileetan agertzen diren erroak desagertaraztea. Eta desagertarazteko erro bat lortu behar dugu erro horren barruan agertzea berredura bat, berretzailea izan da erroaren errotzailearen bardina. Erro karratu bat daukagunean, errez lortzen dugu hori, erro karratua bere buruaz bidertuta. Beraz, duguna izango da, zatiki honetan, izendatzailean agertzen den erroaz bidertu, goian eta behian. Zergaitik, holan ez dugu modifikatzen zatikiaren balioa. Behian, izendatzailean bidertu ezkero bakarrik, zatikiaren balioa modifikatu ingo genuke. Eta guk hori ez dugu nahi. Nahi dugu bakarrik itxura aldatu. Hau da, behian agertzen den erroa ez agertzea behian. Orain, izendatzailean agertzen diren bi erroak aldira bidertu. Eta agertzen da, erro karratu hiru berbi. Gogoratu hori dela hiru. Beraz, daukagu hiru. Erro hiru, zati, pinkoa. Hiru erro berbi, hau honea desagertzen da, eta gero, hiru, zati hiru, erro hiru geratuko da. Bigarrenean, B. Eta hemen, kontuz, C. Sarritan, hemen txartu egiten duzue, eta ni txartzat emango dutxuet. Naiz eta matematikoki emaitza, amaieran, posibilizan ondo egotea. Hemen oso importantea da, prozeduretan, zehazteaz ondo zereaz bidertu behar dugun, eta horreaz bidertu. Izendatzailean agertzen den erroa, bere buruaz bidertu behar dugu. Baina erroarekin bakarrik, ez hiruarekin. Beraz ingo dugu, bi erro hiru, eta behian, hiru erro bi, bidertu bider erro bi. Ez dugu bidertu behar bider hiru ere, ze hiru ez dago erro barruan, eta erroa desagertarazteko erroaz bakarrik bidertu behar dugu. Hemen behian agertzen den erro, bien arteko biderkadura izango da erro bi berbi, beraz, karratu eta erroa desagertzen da, eta bi geratuko da. Beraz, izango dugu. Goian, bi, erro karratu bi bidertzerakoan, barrukoak bidertuko ditugu, erro 6, zati, hiru bider, kasunetan, bi. Eta hemen bai, simplifikatuko dugu, hau honeaz. Eta geratuko da, erro 6, zati hiru. Kontuz, batzuk, tentazio izango duzue, 6a eta 2a, simplifikatzekoa. Zerraitik, zatikiaren marra, laburregia egiten duzuela, eta igual izan lehike olako bat idaztea, eta pentsatea 6 zati hiru bi, kontuz. Ez dago erro barruan, ezin da simplifikatu. Eta hirugarrenean, behian izendatzailean agertzen den erroa, erro bakarra denez, bere buruaz bidertuko dugu, erro karratua dalako. Erro karratu espada, ez da bere buruaz bidertzen. Ze helburua da lortzea, erro barruan agertzea berredura bat, berretzailean erroaren errotzailearen bardinekoa izan da. Beraz, erro hamar, bider erro hamarrengo dugu. Eta goikua, batuketa bat denez kontuz, parentesia ipini, bider erro hamar. Parentesia espaduz ipintzen, bakarrik bidertzen jartzen duzue, erro bi bider erro hamar. Eta ez, kanpoko bi gehitzen dagoen hori. Eta hori txartu gongo zen. Orain, behian, badakigu geratzen dela, erro hamar berri, orduan hamar geratzen dela. Eta hemen goian, bidertu behar dugu
parentesian dagoena erro amarreaz. Beraz, bi bider erro amar, eta erro bi bider erro amar ingo dugu. Beraz, geratzen da, bi erro amar, gehi, erro hogei. Vale? Simplifikatzekotan, bai zenbakitzailean eta bai izendatzailean, goian eta behian, bidergai komun moduan jarri behar dugu simplifikatu nahi duguna. Vale? Erro hogei, gogoratu, hogei dala, bi berbi bider bost. Vale? Beraz, erro hogei, da, erro bi berbi bider bost, bi berbi kanporatu aldugu, bi bider erro bost ipinita. Vale? Horren, dugu, bi erro amar, gehi, bi erro bost, zati amar. Orain, goian, adarako dugu, bi bidekai komuna, erro amar, gehi erro bost, ezin dira batu, desberdinak dizelako, zati amar. Eta hemen bai, hau honeaz eta bost ipini. Vale? Beraz, emaitza izango da, erro amar, gehi erro bost, zati bost. Vale?